Egunon, Juan Martista, zer Egunon, Mikel. Beti lan, Jago etiokan para pixkatitze idea? Venga. Venga, guazen, Juanma. Juanma, talka zer da? Jatetxe bat, taberna, topagune bat, zer da? Hau topagunea, auzo berri baten bizi gehiago, beharra pixka zeon, auzotarrek eta dukartzeko eta topagunetxo bat. Ze motako janaria eskaintzen duzue? Janaria, hemen langile dauzkeo mundu guzti. Bauzkau tailandesak, venezuelanok... Dinetatik? Bueno, pixkat saiatzen geha, leku ezberdinetatik platera sartzen eta holako gauza. Gureare manten dut, baina... Aizu, eta zer da jendek gehiena eskatzen duena? Adibidez, plater bat osondateatzen duena, gaur ingo deuna, Idiazabalgo buñuelo. Idiazabalgo buñuelo? Niri gustatuko litzaidak ez zure buñueloiek probatzera, edo nola egiten dituzun? Bale. Haien lagunduko izut pixka bat? Nola egiten dituan eta probatu gaitu, Horixe, gozen Juanma. Venga. Ia aurretik, ia nagusia menta. Aber, osagaiak. Gazta behar deu. Bai. Gazta dagotan ikien deu, eta gero bexabel batetik pasatzen deu. Bai. Eta reposatzen uzen ditu kongeladoren. Osongi. Eta gero lagunduko deu pikillo mermelada batekin. Ikien deu pikilloa, txikitu ikien deu. Bai. Eta gero ikien deu, karamelotxo bat. Azukreakin, pikilloa botatzen deu eta sojakin naz. Iarki, Onge janoz. Hiri honetan hilia, Gauza eskimarria gaur egun. Jazta. Ja kongelatuta daude. Ja kongelatuta. Hementxe dago, Juanma ere, zuk lehen egin duzun mermelada pikilloa. Oikin ez zaude, karki. Aurrazillo erra da, Hartzak bat. Hartu barralde. Etxeo lekurik aurrezkoa dantzatzeko. Plazer bat izan da irekin egotia, Juanma, eutxi horreri, Ea kaleko jendeak hemen tolosan zer esatun. Oidek. Gustatuko zaio? Nik uste gai ez. Aio, artista! Venga! Aio, berarte! Talkak lortu du nire kalitatezko zeiua. Aupa talka! Gora, Juanma! Talkako buñueloak oso goxu bat. Frenatu! Zaluk freno ikan! Kanta bat joko dit. Janariari lotutako kanta da, asmatzen badik iretzako buñuela eta joan gaiaiz atoda pastia etxera. Maionesa, baina oso gaizki jotzek, Gezki jotzen alin maionesa asmatu! Galdera bat ingo eta asmatzen mauk, jaka, iretzako buñueloa. Nortzuk edo nork asmatu zituen buñueloak. 3 aukera mango. Tailandesek, Juanmak, talkako sukaldariak, edo ze... Edo ze arabeek. Arabegira, italianok pentsatzen zenuen, Bai, arabeak. Arabeak. Malbonte barbito tone tule buñuelo. Nola dakin. Arabeek esan duta, bai, arabek dira. Hortxe dakak. Fenomeno, hartu. Probatuko de horren. Idiazabalgo gaztakin egina duk. Baina pikilloa gehien izatea. Ara, begira, zango diot Juanmari. Nahi alduzu pintxo bat probatu. Oentxe da gaina, ordua erra horaxe jateko. Kanta bat joko dizut, eta asmatzen bauzu ze kanta den janariarekin lotutako kanta da, bale? Oso erraxa da. Berriz egingo dut. Bakaio salsan. Bakaio salsan. Zuk badakizu baiezko esan dut, nik ustut berak probatuko dula ze kanta da. Ez da bakaio salsan, hoi sentitzen dut. Sarandonga. Sarandonga, gure Lolita jotzen zuen, bai! Alatxe da sarandonga. Hartu buñuelo bat, probatu, poxu aldo. Marabia, esango diot Juanmari. Sarandonga, ketxibiri, sarandonga, ketxibiri,